www.radiovoce.info. Eta etorri gara San Francisco plazara mintza kolore izeneko mintzodromoa mintzodromo honetan eskaini nahi diegu Iruñerriko euskaldunei aukera euskaraz ari daitezen gai desberdinei buruz. Lau gai ekarri dugu gaur hemen hitz egiteko eta beraz lau taldetan banatu ditugu gure kide. Gai horiei buruz mintzatuko dira eta jende guztia ezagutuko dute taldez aldaketak eginez. Hortaz, asmo nagusia bada, elkarren ezagutza, jakitea zein pertsona gehiago den euskalduna Iruñerrian, eta ba, gai desberdinei buruz, askatasun osoz, hitz egitea. Ni animatuko nuke jendea etortzera, oso, oso egun guaia da, eta ba, hori egiten duzu hau, gero Baskaria, eta ba, irotzen duzu pizka bat Iruña euskaraz, oso, oso polita da. Bi gauza lortzen dituzu, alde batetik euskaraz egitea eta bestetik ba, jendearekin egotea eta ba, gainera zebako eguraldiarekin, ba, primeran egon gara. Ciao, ciao, ciao.